Egunon. Zelan, ni Mikel. Ah, ni Marta. Marta, udazkotarako. Bai. Marta, errigotik ezutzen nabil pixat eta zauzotan gaude zazki. Hau da, Eleza auzoa. Ah, karo, Eliza onduan dalako, pentsatzen dut. Hau Eliza da, ezta? Oso. Ai, bai, ba. Zen martxa orain? Ba, orain Pepe ateratzera, no? Pepe. Zein Bai. da Pepe? Ikusiko dozu. Vale. Zin, izango da Pepe. Ai, ba, osti, ojo a Cristo. Ba, hau da Pepe. Ai, ba, ze polita. Bueno, pentsatzen nuen persona bazala Pepe, esatezu. Ez, hau dragoi barbudoa. Dragoi barbudoa da. Zure maskota da edo, zure... Bai, nire maskota, bueno, daukate ze hiru txakur eta Pepe. Eta Pepe. Bai, eta Pepe edo Pepa. Pepa, zara, ez dakizu dakit- generua? Ez. Ah, bueno, ze kurioso, ez sekuli ikusi olako animali bat gertutik. Gaina ikusten da korrea eta guzti, ezta? Bai, claro. Hori da. De dragon. De dragon. Mother of Dragons. Ze jaten du, nik edo, ez? Ba, gusanotzuek eta letxugi eta jaten Ai, du. ba, denetik. Nahi dutxasu emon? Bai, behar da zaiongo da, ezta? Ai, ba, bizi daude, Bai, ze bestela. somorruak. Hilda badauzen, Ja, ez ditu jaten. ez jaten. Ja, daudenak ez ditu jaten. A ber, honekin hartzen da? Bai. A ber, Pepe, hemen daukagu? Ia nahi baduzu. A ber, Itxaron. bai, kontuz, hau zen menua prestatu dugu, ikusi, menua bizi-bizirik. A ber, ikusten dugu. Ja, kontuetu ere pixo bat. Ez deu jan, Ez du jan? egunetan. Eta ze mataldi jaten du ba, honek? Ba, egunien baten emoten dutxatez. Lau edo bost onelakoak eta letxugie. Baina igual gaur lotxatxute. Terrariotik edo aterata ez da bere... Karo, ez dutxu esetzen, la Claro. confianza. Karo, Pepe, Ke? majo, nago hementxe zizare batekin. Ii, Hoi da, aiba, ia zizare ikusten bat duen. ikusten du Pepe bera, ti. Pepe. Tamaina hona daka, Vale, Eta más o esan menos. digu- Etorri zanean etxera, txinoko taper baten etorri zan. Ai, ba. Halako txikitxu esan. Txiki-txikia. Bai. Eta handigoa egiten da edo azten dira gehiago? Ba, espero dut ez. Joen de repente 2 metrotako dragoien da. Ja, me monto mi peli. Jo, flipatzen nahi naiz, Marta, hementxe herrigoitin hemen gauza bitxiek ikustea. Baina hau ez da herrigoitxiko gauza bitxi bakarra, Gehiago ere badaude? Hombre, Ojo, al Cristo. nahi badozun itxiko Pepe bere Bai, lekuan. noski, bai, eske ez du nahi menurik, ez da gaur Ez, ez. Pepe nahiko beteta dago, así que, bueno, libratu zate gaurko zuentzat. Bai, gaurkoz bai. Izu nahi gazu, Eta erakutsiko alduzu, dut, vale, bai. primeran. Bueno, ba, haze sorpresa pila Martarekin hementxe. Listo, Pepe ondo gelditu da? Bai, jazta, Bai, gordeta listo, dago. lasai. Bai. Bueno, ze ondo. Bero-berotan. Bueno, Marta, esan didazu gauza bitxi bat dagoela Elizan, ez da? Bai, hau da gure herriko Eliza, Aha. Idibaltzaga Eliza. Nola izena du? Idibaltzaga. Idibaltzaga. Gauza oso bitxia dauka. Ah, bai. Bai. Bizkaiko oso gauza garrantzitsu bat kontatu behar Bizkaiko? duzu. Bai. Kasi nada esaten da bezala. Kasi nada. Goazen barrura. Vale, goazen. Ze. Flipe bengozu. A ver, flipatu egin badet. Jo, hemen kortina gorrita guzti. Impresionantea, Hombre, elegante eta garrantzitsua. Bueno, ikusi hemen ze altare daun edo zer da, hau. Ia ze beste leku baten ikusten duzu Bai. alakorik. A ber, ama Virgin horren mantogo urdina edola? Ez, ez. Ez. Hau batu, hortik hau. eta altzatu hau. Begira. Zer daukagun hemen. Ojo. Iba, Dios. Baina. Marta, zer da? Hau da gure gorputz santua deitzen dotzaguna. Gorputz santua, baina gorpu bat da, ez da? Bai, kondaira edo leyenda Bai. esaten du. Lanean ari zirenean Elizan, Bai. bi mutikok topatu ebiela emakumezko hau, ze emakumea da, Emakumea. antza peregrinoa, eta Santiago bidea egiten egon zala, Ai, ba. hemen geratu zen. Hemen gatu zen, eta lurrazpin zen, pareten nola zegoen. Horren bi mutikoak egon ziren lanean Elizan, eta topatu ebien horman, Orman, bi horman artien. bi orman artian. Ojo, a Cristo. Zer garaitan gutxi gora bera? 1550an. Ba, badaztu. Ondala pilo bat. Ba, ondo kontserbatuta dago, bueno, esan nahi dut. Oso ondo Ikusten kontserbatuta. dala pertsona Eta bat dela. gauza oso bitxi bat dauka ere bai. Zer? Ba, ikusi behatzak A eta ber, kontatu ia zenbat ba, dauka da. 2, 4, 5, 6 behatz dazka. Bai, 6 dedos. 6 dedos, bai. Ai, ama. Eta
Tamara namamokoa. Bai, nama pixkat asimilatu gabe, zatik ez nun espero, baina hemen aurkitu du gorpu bat nahiko ondo kontserbatuta, Bai. eta esan diezu peregrino emakumezkoa dela, ezta? Bai. Eta sei behatz dazka hankean, goinean. Bai, hori zen. Etortzen ziren autobusak eta danak ikustera, Ah, bai? Bai, zegoen kondaira bat Bai. zendatu egiten ebala pertsonak. Ze, klaro, hone bi mutikoak topatu ebenien, Bai. berba barik geratu ziren. Normal, karo, nire da segatu naiz. Halako topetan Zortzi dut marta, bai. ostras. Eta orduan, euren familiak errezetan hasi ziren, da berba berriro berreskuratu ebien. Eta orduan, esaten da, umeak berbaitzeko adinean zeudenean eta arazoak zituztenean, etortzen zirela ona, gorputz santua ikustera. Eta honek ematen die itxi egiteko gogoa. Bueno, honek ez beste gauza bitxi bat dauka ere. Ojo, beste gauza bitxi bat, Marta, baina zezuz, goitzen. Ez que... Herri honetan nila flipatzen da. Flipetakoa da. Erakutsiko dutxu. Bale. Ni, hau bete hortz gelditu naiz. Impresionantea. Bere eskua bezarkatu beharre bien, umeak ekartzen zituzten musu bat ematera. Euren hitz egiteko arazoek konpontzeko. Eta esku da, Berana. gorputz honena. Bai, zilarrezko... Bai, eskularru badak, ezta? Eskularruan, sartun da. Ai, bala, letxe. Baina, no. Nahi detxasun musutxo bat eman? Zuko nahi diozu? Bitxu. Venga, zuko nahi diozu. Eman diogu musu, ezta? Bai.